Gorka egia naiz, eta zuen webgunean ikusi dut, zabiltzatela sukaldarien bila edo zuen saioa osatzeko, eta, bueno, nire burua aurkeztea pentsatu dut, ez dakit. Ez naiz sukaldari profesionala, ez da gutxiago ere, baina sukalde asko gustatzen zait. Aldi beren, ekologista naiz, baina zeneko liburu baten egile ba naiz, eta nire asmoa edo helburua da, herritarron kontsumo ohiturak edo jasangarriago egitea, eta pentsatu eta agian, erdi sukaldean, erdi aholku batzuk emanez herritarrei jasangarriago, beren kontsumoa jasangarriago izateko, agian elkarlantxo bat edo egin dezakegula. Gainea, 40 aldi honetan nire bikoteakin, sukaldean aritu geha, eta holako liburuxka bat edo osatu dut, eta saiatuko naiz liburu hori bidaltzen zuk ikusteko zein dian nire errezetak edo zein errezetak izkiran egiten edo, bale? Hoxe, esango dira zu ondo iritzu daizun egite izudan proposamen hau, eta bestelako zorte hon, eta hurren arte. Aiu!